Tolosa eskubaloiak garaipenarekin agortu du zilarrezko gorezko maila. Alkobendaz izan zen larun batean Usabalen Tolosarren aurkaria. Igoerako playoff postuetan dagoen taldea. Alkobendaz sailkapenean goialdean egon arren, 31-29 irabazi zuen partidua Tolosa eskubaloiak. Demoraldi zaila izan da taldearentzat. Demoraldi hasieratik nahi eta ezinen aritu da talde urdina. Sailkapenean 7 puntu lortu ditu azkenerako. Hiru garaipen eta berdinketa bat pilatuz. Ohorezko zilarrezko mailan egindako ibilbideak demoraldi bakarra iraunduen arren, eskubaloi ikuskizun apartazko zatzeko aukera eskaini du taldeak. Berriz ere, ohorezko zilarrezko mailan lehenbailehen egoteko ahalegin egingo du taldeak. Eta kantxaratita batean banua, kantxatik neu zeu Iker Galarza Mengoitik, ba, honen kontaketa egiten jarraitzeko izango garelako. Ez da asko izango, baina nea zer bideratzen.